Bueno, bideo honetan esplikatuko ditugu problemak. Lehenengo problema, kontroleko lehenengo problema zen, idatzi bat abzisa puntuan, funtzioa berdin isaken iruzati isagei bi kurbak duen zuzen ukitzailearen ekuazioa. Bueno, idatzi bat abzisa puntuan, abzisa puntua da isa. Isaren balioa bat denian, funtzio horrek puntu horretan isa bat denean duen zuzen ukitzailearen ekuazioa. Zuzena denez izan behar du, pues iberdin mx gehi n olako ekuazio bat, eta malda, zuzen horren malda izango da derivatua puntu horretan. Bueno, hasiko gea egiten. Lehenengo, datuak jarriko ditugu, isa berdin bat dela abzisa puntua bat abzisa puntua. Daukagun funtzioa, bale. Eta galdera da funtzioak bat puntuan duen zuzen ukitzailearen ekuazioa. Bueno, zuzena denez, lehen esan dugun bezala, i berdin mxa gehi n izan behar du ukitzailea, ukitzailearen ekuazioa. Eta m izango da derivatua puntu horretan. Bueno, hasiko gea derivatzen, funtzio derivatua kalkulatuko dugu, bat bueno, zatiketa bat denez, hemen goien daukagu, zatiketa bat denez, goikoaren derivatua dela bat bider bigarrena derivatu gabe, bat bider bigarrena derivatu gabe, ken lehenengoa derivatu gabe, isaken iru, bider bigarrenaren derivatua dela bat, zati isagei bi berbi. Bueno, ariketak egiten ditugu, hemen oso importantea da ariketak ondo simplifikatzea, gero balio bat errezateratzeko. Isa gehi bi, ken isa gehi iru, hemen minus eta minus daukagulako, gehi iru, eta zati isa gehi bi berbi, hemen isa eta isa simplifikatzen dira, eta gelditzen da bi gehi iru bos, zati isa gehi bi berbi. Gero ordezkatzen dugu bat puntuan, nahi dugulako malda bat puntuan, orduan bos zati bat gehi bi iru, iru berbi, bederatzi, bos bederatziren. Orduan, ukitzailearen malda da bos bederatziren. Horain, falta zegu iberdin mx gehiene, hemen daukagu iberdin mx gehiene ekuazionetan, m-ia kalkulatu dugu eta falta zegu n kalkulatzeko. Baina kalkulatzeko, n kalkulatzeko bilatuko dugu puntu bat, isa eta i. Eta ze puntu izango da, funtzioa pasatzen den puntua eta ukitzailea pasatzen den puntua. Hau da, isa berdin bat denian zenba deni. Orduan, hortarako, isa bat denian iren balioa kalkulatuko dugu. Orduan, ordezkatzen dugu funtzioan, ez derivatuan, derivatuarekin jaatera dugu malda. Orain ordezkatuko dugu funtzioan, orduan, isaken iru, pues batken iru, eta isagei bi, pues bat gehi bi. Batken iru minus bi, bat gehi bi iru, minus bi iruren. Orduan, isa bat denian, ida minus bi iruren. Hau da, bat minus bi iruren puntutik pasatzen dira bai funtzioa eta bai ukitzailea. Orduan orain ordezkatzen dugu ukitzailearen ekuazioan, bos bederatziren lehen atera dugun malda biderisa, gehiene dela gure ez ezaguna, i atera dugu hemen minus bi iruren dela, minus bi iruren berdin bos bederatziren isa da bat, gehiene orduan n berdin, minus bi iruren, hau beste aldea pasatzen denean ere negatibo pasatzen da, orduan emekate egiten dugu, bederatzi jartzen dugu, hemen orduan minusei, minuseiken bos minus amaika bederatzi. Ukitzailearen ekuazioa, orduan da, iberdin, bos bederatziren isa, ken amaika bederatziren. Bueno, beste erabateko funtzio ekuazioak eman daitezke, baina nahikoa da, ekuazio horrela matea.